Goizero, neska gehienek rutina berdina dugu, desberdintasun batzuekin. Arropa aukeratu eta izpiluan begiratzen gara. Neska asko egon gara egoera honetan, gure gorputza ikusi eta gustura sentitzea, lotxatzea gure gorputzataz. Aldiz, beste neska batzuk beraien gorputzekin gustora egotea lortu dute. Batzuek ez diote garrantzia ematen beraien itxurari. Baina beste batzuek ordea, garrantzi ematen diote besteengan eragiten duten impresioari. Ondoren, nerabe guztiak mutxila hartu eta ikastolarantz abiatzen gara. Gaur egungo gizartean, laguntaldeak gure itxuraren araberakoak dira. Batzuk bakarrik daude eta beste batzuk lagun askorekin. Askoak ez dute onartu nahi, baina gehienek ezin dugu zerak gustora jantzi besteen komentarioak entzun gabe. Leire, jantzi txaketa. Begira ze gaizki jazten den. Nereila, jantzi femeninagoa. Nazkatuta gaude. Nazkatuta gaude jendea baztertzeaz. Nazkatuta gaude errespetuz ez tratatzeaz. Nazkatuta gaude gure gorputza ez maitatzeaz. Nazkatuta gaude kaletik bazenean beldurra izateaz. Nazkatuta gaude kaletik txistuak entzuteaz. Denak batera gizarte aldatzea lortuko dugu. Batu zaitez gure borrokara.